Aldaketa handiak gertatu dira Euskal Herrian. Irabazle nagusia EH Bildu izan da. Emaitzetan gora egin du, baina hala ere ez du erraza izango agintea leku guztietan eskuratzea. Jeltzaleek kolpea hartu dute, Gipuzkoan batez ere. EH Bilduk lehen indarra izatea lortu du. Ez soilik probintzian baita Gasteizen ere. Jeltzaleek galera izan dute beste hainbat herritan. Eta EH Bilduk orain arteko egoera iraultzea lortu du. Alkatetza eskuratu du besteak beste Agurainen, Arrasaten, Bergaran, Eskoriatzan eta Tolosan. Durangon ere EH Bilduk lortu du boto gehien, baina baliteke udal gobernua galtzea. Udal eta foru hauteskunde hauetan duela 4 urte baino herritar gutxiagok hartu du parte. Bizkaiko eta Gipuzkoako ahaldun nagusiak emakumezkoak izango dira, baita Gasteizko alkatea ere. Nolanahi ere, emakumezkoek aginte makila lortzeak ez du automatikoki ekarriko politika feministak martxan jartzea.